Gernikatik gure arteara, imaginario berriak suntsitu eta eraikitzea, izen honen pean hurbildu dizkigu Bizkaiko Burubatzarrak bere bildumako obrarik onenak. Gernikako suntsiketa fisikoa askatasunaren amaiera izan zena nabarmen uzten du erakusketa honek. Margolan bakoitzak gure historiako une latzenetako bat artista bakoitzaren begietatik ikusteko aukera dakarkigu. Garaiko paisaje desitxuratuetatik gizakia eta mendiaren arteko fusiora eramaten gaitu. Arreta gehien piztu duen obretako bat, hauxe Jorge Oteizaren Gernika. En Colombia hizo esta pieza. Kolonbian egin zuen pieza hau, batez ere Gernikako bonbardeaketa oroitu eta salatzeko. Recordar y denunciar al mismo tiempo el bombardeo de Guernica. 10 margolan eta eskultura batek osatzen dute erakusketa. Ekainera arte izango da ikusgai Bizkaiko Batzar Nagusietako arte aretoan.